nik uste dut gaur argi geratu dela oso igoera gogorra izan dugula kale nagusian. Hasieratik aurra kateratzeko erabakia hartu dugu, eta uste dut erabaki ona izan dela. Jendeak gaizki pasatzeko moduko prestaketa zeukatelako eginda, lotxagarria da gaur kale nagusian bizitu behar izan duguna, sentsazio daukagu atzera pausu bat eman dugula, eta gure diskursoa denbora guzti honetan izan da, olatura behatu behar garela, martxoaren 8an mugimendu feministak erakutsi zuen Euskal Herrian ez gaudela prest horrelako gauzak onartzeko, Hondarribian ere ez gaude prest emakumeon eskubideen alde, emakumeok jaietan berdintasunean parte hartzearen alde horrelako mespretsuarekin eta horrelako irainekin aurre egin behar izatea, eta neurriak hartu beharko dituzte gaur hemen egon ez diren instituzioak, hasita Hondarribiko udaletik. Beraiek ikusiko dute, hau den bere herria zeman nahi duten irudia, hau den festa zeman nahi duten irudia, eta tamalez guk hau ez da nahi duguna, guk nahi dugu jai bat, bakarra, parekidetasunean eta gozo parte hartuko duguna, erakutsi dugu horretarako pres gaudela, erakutsi dugu beti hitz egiteko pres gaudela, eta hau ezin du honela geratu, ezin ditugu atzera pausoak onartu, eta gaurkoa atzera pausu bezala ikusten dugu. Beraz, edo berdintasunaren eta parekidetasunaren olatura igotzen dira, edo gainetik harrapatuko diezen honek, ez dauka atzera bueltarik, parekidetasunan parte hartzeko ez dauka inolako atzera pausurik, eta guk aurrera jarraituko dugu, gure pausuekin sendo aurrera beti. Edozen kasutan aurten ikusi dugunak atzera urratsa erakutsi du, eta uste dut atzera egin dugula urte batzuetan, eta ezin daitekela onartu gaur Jaizkibel konpainiak jasan duena. Oinarrizko eskubidei ezin zaizki aurrez aurre jarri plastiko beltzak. Oinarrizko eskubidei eta berdintasuna eta feminismoa oinarrizko eskubide bat da, ezin zaizki jarri txistuak, oihuak eta biraoak. Eta puntu honetara iritsita, aspaldi egin beharreko lan bat egin beharrean daude erakundeak. Bai Hondarribiko udala, batetik Jaizkibel konpainia ere hartuz eta ez lehenengo eta bigarren mailako herritarrak eginez, eta bestalde batetik baita Diputazioa eta Eusko Jaurlaritza ere. Oso puntu larri batean gaudela iruditzen zait, eta urratsak eman behar direla benetan, hau gainditu alizateko. Lentsago ere esan dut eta Irunen ere esan nuen, aurten martxoaren 8an emakumeak eta gizonezkoek kaleak bete ditugu. Eta guztiok hitz egin dugu egun historikoaz eta inflexio puntuaz. Egun historikoak eta inflexio puntuak edukiz betetzen ez baldin badira, eta edukiz betetzea da berdintasuna, baita jaiean, baita isilaldian, baita ongi pasatzen dugunean ere, arriskurik gabe eta beldurrik gabe ospatu alizatea, ez dugu aurrera egingo, eta era honetako egunek ez dute balioko, edukiz bete behar ditugu. Ezin dugula edo ezin dala emon, ba irudi hau, ez da? Zeren eta ez da errealitatean erreflejua. Gero eta jende gehiago dago berdintasunaren alde, alarde parekidearen alde, gero eta jende gehiago Jaizkibelen parte hartzen, eta lehen esan dodan bezala, nik uste dut honek ez duela atzera bueltarik, zeren eta etorkizuna berdintasunaren aldekoa da, baina danok instituzio ezberdinetatik eta eragile ezberdinek ba, lanean jarraitu behar dugu, beste gure Euskadin beste herrialde batzuetan edo beste herri batzuetan emonden eraldaketa prozesu hori ba Hondarribin ere emateko, ez da? Nik dakidanagatik uste dut gaur plastikoak ez egotearena zela erabakia, eta eurek jakingo dute zelan jokatu horrelako jarreraren aurrean. Uste dut grabatzeko kamarak eda zeundela, eta eurek ikusiko dute zelan jokatu behar, baina agindua izan badan plastikoak ez erabiltzea, argi dago behintzat gu egon garen tokian plastiku batzuk ikusi ditugula.